Beraz lana hemen egin zenuen. Bai, hala da. Itxi zen arte. Eta zertan aritzen zinen? Hau fundizioa zen. Begira alabe hauetan minerala sartu eta altzairoa egiten genuen. Eta horrek, industrializazioa Gipuzkoa eraldatu zuen. Gure Jon Azenak esaten zuen bezala, Gipuzkoan denok gara fabrikaren seme-alabak. Fabrikaren eta inguratzen gaituzten zuhaitzen seme-alabak gara. Gipuzkoa gaur fundizio berri bat da. Esaldi polita da hori. Nik ere antzeko zerbait idatzi dut. Gaur berdearen garaian bizi gara. Txanda orain naturarena da. Orain beste bat da altzairua. Begira, hemengo hau, honek zoragarria azaltzen du zer den gobernantza. Egun, erakundeak eta pertsonak izen gara bakoitza bere aldetik ibili. Horrela azkoa, sinora. Gainera, betidanik gure marka lankidetza izan da. Lankidetza da Gipuzkoaren funtsezko bizigaia. Ikusi enbor honek ze eraztun ederrak dituen. Ikusgarria benetan. Beste erabateko azkundea ekarriko diguna. Zuzena, justua. Horregatik baliatu behar ditugu beste ongarri batzu. Energia garbiak, iturri berriak. Noragoaz? Argazkiak errebelatzeko gelara. Haze txokoa. Zoragarria da. Bai, gizona, bai. Egia da. Egun ibiltzen dugun tresna ezagutza da. Teknologiarekin batera ezagutza da gure enborra. Ondo, erabiltzeko prest daude. Honako hau adibidez, basoa da, Eduardo Txillidarena. Harrigarria da. Naturalak dirudite burdinak hartzen dituen formak. Berrikuntzaren arloan jarriko dut. Bikain azaltzen du Txillidaren ametsa. Badakizu zertzioen? Ni bere sustraiak hemen lur honetan dituen arbolaren antzekoa naiz. Baina besoak zabal-zabalik mundura besarka. Zabal eta luza, adarrak bezala. Hemengoa eta hangoa konektatzeko. Ze esaten dugu beti? Ikusi eta ikasi. Ikasi nahi izatea bizitza osoan zehar. Baina zertarako hainbeste berrikuntza? Bizitzak aurrera darrai, ongizatearen gerizpean. Ongizatea? Zer esan nahi duzu horrekin? Hemen txedago erantzuna. Zuhaitzaren itzalean. Ongizatea hori da. Formakuntza, landuina. Arreta eta zaintza. Aukera. Ulertzen? Babesleku esanaia ere hartzen du. Hau arbola zarraren azala da. Eta ondoko beste hori berriz, gaztearena. Utzi eskaneatzen. Zer daukazu buruan? Biztanleiaren zahartzea. Adineko pertsonentzat bizitza duin bat. Zuhaitza zaharrenena bezalakoa. Dagokien auzoan edo herrian integratutako zahartzaroa.
Erreparatu iozu plaza horri. Zer ikusten duzu aurrena? Zuhaitzak eta pertsonak. Niretzat parekoak dira. Bere azala, bere enborra, bere besoak ditu. Eta burua, eta zainak. Begiratu argazki hauek, aralarrekoak. Berdinen arteko basoa, bikainak dira. Hala da. Plaza honetan ikusten dugun gauza bera, integrazioaren aldarrikapena. Inorrez, inoren gainetik. Handaukazu hosto multzo bat. Biltzen baditugu, bat eta bakarra osatzen dute. Ikusten? Bai, lur eman korbera zuhaitz guztientzat. Ondo ari zara? Txoriaren hegaldia hori irudikatu nahi du. Amaiera benetan ona gure esperimentua ondo bukatzeko. Egon nik bost zenbatu arte eta gero hasi irakurtzen. Polik irakurri. Bat, bi, hiru, lau eta bost. Orain. Ezin hautsizko ari batek lotzen gaitu zuhaitzekin. Batak zein besteak, denok gabiltza argiaren bila. Guztiok arnaz berritzen gaitu ostoen abaroak. Guztion ametsa da basoko itxaropen argia. Etorkizuna eraiki nahi dugun guztioi, argi hori modu zuzen batean banatzea dagokigu.